Esto se ha ido al hostia, guapo dago, ¿Ves? Piskat itxuko. Vale. Ai. Aupa, kaixo, barkatu. Zertan zabiltza baina? Bihotza? Epa! Sargaitezke, barrura? Bai? A ber? Guau. Ja, errespetu mate honek, Ondarro oso delikabo izatea. Baina gustatzen zago igurtzitzea, igurtziak eta hori bihotzai bezala. Gaizki tratatzen batzu, markatuta. Bai. Pizkatik. Ukito dezaket? Bai. Suabe, goxo, eta hori bakarrik ez. Nabazu, konparti ingo bizka de bihotza. Bihotza ez bada konpartzitea, ez du ezertako barik. Garra bota bezu. Eta, bueno, nik emango zuet makiatxo bat, lehenzu, Eskerrik asko. eta marraztu alderdi horretan nahi dezuna. Vale, nahi duguna? Nahi dezuna. Ai, entzutan benik. A ver, bai, ez... Ze pasa da bihotza? A ver, pues bueno, pues bihotz guztitan bezala, pues gauzatxoak gertatzen dira. Konplikabitea batzutan Claro, pixka. konfliktuak eta, bai. Putzen ordua konfliktu hori. Erika! Fuertego, atea dana moñate, berdizu. Esan da bihotzak konpondu daitezkela. Claro, eta zauriak bai, eta, vale. Ez da, pasatzen, mira, apurtu da, Vale. eta hori ondarra behan nahi izaten zu, behan Vale. markatzizu dibukua, hori da. Ontarra dedikatzen zara? Bai, ja 12 urte pasadia, eta gaur gara aldea desente lan egitzen. Lan asko. Tailerrak ematen umeekin, eta gero aparte, eskultura egiteko kontratatzen haue baitare, edo zarautzen egoten naiz, malekoia, nahi badet, jende artean, gustatzen zat artean ben, kallejero bezala. Hori da. Oso politxa da. Osa hor, badakezu konexio handi bat zure eskuekin. Bai, sensibilidadea. Sensibilidade bat. Niretzako ere oso misteriosoa da gertatzen zatena. Nire prozesua da nahi den barrutik kanpoa, eta erabiltzen duten materialak, erabiltzen duten harria utzak, erabiltzen duten dana da, ez besteena ez erabiltzen, ez, baina interesa barruan dagat. Ume txikia eukitzeu bat, deskubritzeko gauza hori, 2 urtetan ibili nintzen horretzako bakarrik. Nire maixua natura da, ondarra da, histori mordoa da azkar. Ai, konta, demora dakago. Bai, oso potentea gertaziten iltzurun, ermita azpiko harria arte hori oso leku berexila da. Bai. Eta aiatzan, udazkena ja itxasua handi jotea. Orduan, harri baten gainean inuen emakume bat, ume batekin, biluzibilek, ume batekin. Eta eskulturaren izena ze amaren babesa. Beti zoze badaula zaintze zaituna, ez? Eta egun hortan kriston mareto eta gazan. Euken bihozkada bat, zehoz ezatorrela. Eta ionitzan harri gainea, kamarakin, eta efectivamente, kriston olatua sartu zuen. Olatu fantasma horietako bat. Bai. Arre artean da sartu zen, lekuan atatik gora, eta ni argazkiak atatzen zen. Nire gauzan, eskultura argazkiak atatzea. Erika, a ber, nik egin dut neria. Bai, Probatuko duzu? bai. Blokeauta gehatzen naiz, zertetzea parte exigente bat de zein goet, nuningot, nola ingoet. Ba, utzi. Ez dena itxafau. Hori nola itean, Beldur eskusartuta eta barik. puskauta eta kaskin da. Bada puntu bat ez, bihozkadai segitzeko buruko zarati egiz, ez da izei. Bueno, utzi. Utzi, eskua juten, nahi du lekua juten. Bueno, permiso baten. Here forever and you're by my side. I've been waiting all my life. Bihotza ez da goxotasuna bakarrik, bihotza baita da zua, kontzientzia, da indarra. Bihotzak ez du mina hartzen, mina hartzen gure buruek. Bihotzak ez, bihotza horre otean noiz haber hartuko den. Bihotza da konpartitzia, beste egin. Bueno, gu bikinga gea. Igual, ume bat edo gure firma bat utzi leike. Ez da kontura zaten, baina, mira, bihotza honek hemen ube badaka. Bai. Egia. Eta gainetik, beno, bikinga, zua, ura, lura, Osea, airea. elementuak. Oda, pixkat, ezkontzeko tarta.